Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon albisteon batekin hasiko dugu gaurko saioa badirudi Nafarroko suteak egonkortzen eta itzaltze fasean daudela egun guztien zehar. Azken datuen arabera, 10.000 hektareatik gora kiskali dituzuak Nafarroan larunbatetik. Hala ere, oleta Makirriain, Santxoain eta Matriain udalerrietako bizilagunek etxera itzuli ezinik jarraitzen dute. Argitxo bat iztuko dizu leiondoa, Hemendik zu nimino bat hortxe dabiltzan guzti horientzat eta besarkada bat Nafarroari. Ezpatak airean zuzen zugana datoz, erio danborreko. Baina jakinik albisteako beak direla, guk sarrerari efemerideen girotik helduko diegu eta gaurko egunez urtetan zehar gertatutakoetatik inaki. Gaurko egunez, 2010an historiako tenis partidarik luzeena jokatu zuten Wimbledonen. John Isner estatu batorra eta Nicolas Mahut frantziar tenislarien artekoa izan zen. Eta luzena da bai denboraz, 11 ordu eta 5 minutu irauntzulako, bai jokatutako joko kopuruaz ere 183. Amatxu maitia. Azkenik Isner nagusitu zen, baina bi jokalariek jokatutako partida honetan teniseko errekor ugari hautsi ziren. Esan bezala, partida 2010ko ekainaren 22an hasi zen, baina 4 set igaro ondoren argi falta zela eta hurrengo egunera arte atzeratu behar izan zuten. And my boys trip me up with their heads again, loving them. Everything's cool when we're all in line for the throne. 11 ordu asko dira bai, baina badakizu badagoela partida luzeago bat. Kriket partida bat zehazki. Bai? Bai. Kriketa munduko bigarren kirol jarraituena izan arren, ez da olimpiar jokoetako disiplinen parte. 1900ko Parisko jokoetako agerpentxo bat egin zuten, baina geroztik, jokoetan agerpentxo bat egin zuten, baina geroztik ez da berriro ikusi. Agian partida luzegiak direlako. Entzun, Ingalaterra eta Hego Afrikaren arteko partida oso bitxia izan zen. 1989an, bi selekzioek 12 egunez jokatu zuten Afrikako herrialdean. 53 ordu pasatxoko partida izan zen. Azkenean, berdinketan amaitu zuten. Ingelesek euren herrialdera itzultzeko ontzi hartu behar baitzuten. Itxasoari begira, osako ditu miaka, eta olatu bakoitzarekin dantza galdua doa. Itxasoari begira. Eta kontzerturik luzeena, gaur asteazkena da badakizu, asteazkenetan musika izaten dela bigarren kafearen azukreko eskortxoa. González, abeslari, musikari eta ekoizle kanadiarrak bakarkako kontzertu luzenaren munduko errekorra du. 27 ordu, 3 minutu eta 54 segunduz jozuen Parisko Zine 13 Theatre aretoan. Aurreko errekorra, Prasanak Gudi indiarrak ezarrizuna 26 ordu eta 12 minutukoa zen. Igande gauean hasi eta aste arte goizaldera arte jozuen Frantses Sale sutsuen aurrean. Emanaldi osoa internet bidez eskaini zuten. Niri bi ordukoak ja luzeak egiten zaizkit. Pentsa, abeslariak 300 bat abesti jo zituen. Guinness World Recordeko epaileak oso jatorrak ziren. Eta orduan esan zioten kantu bakoitzaren artean 30 segunduko etenaldia egiteko aukera izango zuela. Eta 3 orduko set bakoitzaren ondoren 15 minutuko atsedenaldia egin zezakeela. Bere abestiak, filmetako soinu bandak, Gershwin eta Beethovenen lanak, eta Britney Spears edo Cyndi Lauperen abestiak jo zituen besteak beste. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling.
Cyndi Lauper gaurko egunez jaio zen estatubatuar abeslari, konposatzaile eta aktoreak 79 urte beteko ditu gaur. Abeslari gisa izan duen ibilbide luzeak, janzteko erabitsiak eta 80ko hamarkadan musikan izan zuen eraginarengatik pop ikono bihurtu da. 11 disko kaleratu ditu eta milioika saldu. Bera besti arrakastatxuenak, Girls Just Want to Have Fun, Time After Time eta True Colors dira. Euskal Herrian ere egona da, hain zuzen ere, 2011ko uztailaren 25ean, Donostiako jazaldiaren baitan, Trinitate plazan. Eta Cyndi Lauper kontzertu hori eskaintzen ari zen bitartean, La Oreja de Van Gogh talde donostiarra Cometas por el Cielo diskoak kaleratzeko prestatzen ari ziren. Leiren Martínez abeslariaren bigarren diskoa zen, 2008an Amaia Montero ordezkatu zuenetik. Eta Leire Martínez gaurko egunez jaio zen, 1979an. Abeslari izateaz gain, aktore lanak ere egin izan ditu, La Gira telesailean edo La Duquesa telefilmean. La Oreja de Van Gogh taldearekin jasotako sariez gain, Goya sarietarako izendapena lortu zuen Leirek 8 apellidos vascos pelikulako abestia egiteagatik. Como las golondrinas del poema de Becker, de estación a estación, enfrente tú y yo, va y viene el silencio. Zer duzu, Juria, nahiago duzu? Ze tristea. Yo quiero quererte o morir, y en el momento que vi Baina Amaia da kantatzen, horregatik aukeratu du beste. Vale. me hago pequeñita y me pongo a temblar, y entonces ocurre, despiertan mis labios, pronuncian tu Honek ere koreoa dauka? mudeando, supongo que Utzi pixkat. chica más tonta y me quiero morir, pero el tiempo se para y te acercas diciendo yo aún no te conozco. A ver. Jakin nahi dut, tartamudandorako zergatik indizu mugimendu hau. Ja, besti honek du historiako plot twist handiena. Bai? Karo, hasieran zuk entzuten duzut, esaten duzu, bidea ze politia ez, neska hau trenean dago, eta norbait dago trenean, eta gustoko du, eta de repente, katapum! Martxoak 11, atentatua, uste una... Egia da, nun inoiz pentsatu nik entzun nuenean kantu hau, entzun nuen jakinik atentatu horren inguruko kantua zela, baina... Ez, baina... Bai. Plot twist. Vale. Bueno, baina leno jazaldia aipatu duzue, Bai. eta jazaldia aipatu dezutenez, 45. edizioan parte hartu zuen beste musikari bat gaurko egunez jaio zen. Ara? Bai? Chris Christopherson. Aha. Christopherson estatuatuar country eta folk abeslari eta aktorea da. Musika munduan Me and Bobby McGee, Sunday Morning Coming Down and Help Me Make It Through the Night bezalako abestiengatik da ezaguna. Zineman ere hainbat filma ospetsuetan agertu izan da. Rambo, Millennium, Blade, Planet of the Apes, edo A Star is Born besteak beste. Care who's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone. Eta musika gehiago izango dugu gaurko saioan. Abitaleko kideak datoz laugarren estudioko lan aurkeztera, Elmuga. Eta doinoetatik aratago tartean, demoraldi honetako gonbidatuan errepasoa egingo dugu. Eta San Ferminak gerturatzen ari dira, Iñaki. Iruñera joango gara, eta horretarako Iruña Find aplikazioa baleatuko dugu. Mapa interaktibaren sortzailetako bat elkarrizketatuko dugu. Aizue, asteko moduan garela esango nuke, gaur ekainak 22 ditu eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
zuekin Jaun Andreok Iñaki Lasa Etura. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Goiuri Ezeiza Arandea. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta izketan ari zizen hau, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak, 425 garrena du arratsaldeak, 4:10 ekainak 22 eta hemen 3, zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko. Ongitorri guztioi, bigarren kafean zarete naiz irratiaren sintonien. Willis Ramon taldearen kantu honekin abiatuko dugu gorko bigarren kafea. Joan ikustera nahi duzuena, baino bitartean bigarren kafea entzuten duzuela, Eulertu espaduzu Joan ikustera kantuaren izena da, hitz joko bat egin dut eta pixkate ja urte amaiera eta... Eskaez. Urte amaiera. Bai, urte amaiera, kurtxo amaiera. Abendua, gaunetako kantu jarriko ditu bia. Bai! Ez! Joan ikustera. Nola hasiko gara maite dutekin? Nola? Bai, ze ordenetan. Ni hasiko naiz. Osondo, maite duten tartea, Goiuri Ezeiza Arandiak. Begira, nik atzo deskubritu nuen, Twitter irakurtzen ari nintzela, podcast bat. Podcast honek Misterio en la Moraleja izena du. Eta nahiko bitxia da. Gauza da, 2021ko maiatzean, hauteskundeak egon ziren, eta, bueno, La Moraleja auzoan, La Moraleja Madrid inguruan dagoen auzo bat da, eta, Espainiar estatuko auzorik aberatxena dela esan nahi dute, han bizi dira, futbolistak, abeslariak, aktore ospetsuak, politikariak, bankuetako senyoroak, eta urtero hauteskunde guztietan beti Alderdi Popularrak irabazten ditu hauteskundeak. Beti. Hor, zalantzari gabe, hor, egizu eta, segulako erlazioa dagoela, diruaren eta ideologia politikoaren artean. Baina, 2021ko maiatzeko hauteskundeetan, botoak zenbatzen ari zirela, PP, eta bapatean, Podemos. Hau benetako historia da, benetan gertatu zen. Eta nola da posible, La Moralejan, auzo dirutxoenean, Podemoseko, hemen nork eman dio bozka Podemosi. Bueno, hori entzun da, Eba Lamarca kazetaria, joan da La Moralejara, misterio hau argitzen saiatzera. Eta podcasta kontatzen du, Agatha Christieren misterio bat izango balitz bezala, daude hor, nor izan daitekeen, pertsonaiak aurkezten ditu, ezurraragizko pertsonaiak dira, Espainiako jende famatua, eta horrela, eta orduan berea joaten da, hitz egiten, bertan topatzen dituen pertsonekin, deskubritu nahian, nor izan daiteke. Ze, hor bere peskizetan topatzen ditu horrelako pistatxo batzuk, jendeak esaten dio, izan daiteke gurasoekin haserre dagoen seme errebelde bat, izan daiteke agian konfunditu egin den norbait, edo izan daiteke, ze La Moralejan etxe haundi mansio horietan bertan jende asko
lan egiten du eta jende asko han bizi da, ez? Etxeko garbitzaileak eta bertan bizi dira eta orduan asko bertan enpadronatuta daude. Orduan esaten dute, bueno, agian horietako norbait izan da. Bueno, Eva Lamarca kazetaria, pixkanaka joaten da jendearekin hizketan misterio hau argitzeko eta oso ondo kontatuta dago, oso Agatha Christie moduan, eta etxan bezala misterioen la moraleja izena du, momentuz 2 atal daude, gaur kaleratu du bigarrena, eta atzo deskubritu nuen, eta dagoeneko engantzatuta nago, eta atal gehiago nahi ditut. Galapagarren olako botuekin ez dagoen besteko zalantza ez da. Egia esan ez. Niri egokitu zitzaidan behin, hauteskundeetan mailan egotea, eta aitortu behar dut, nire auzoko mailan, gero, kontaketa egiten sorpresatio batzuk hartu nituela, sorpresa horiek izan ziren, Voxen bozka dexentea gertu zirela. Bueno, dexente zeria, dozena bat. Bueno, bat netzako ja dexente da. Bai. Bize esanik ez, baino amarna, amar edo atera ziren, eta karo, nere auzoan, eta ez da auzo diruduna, edo ez da horrelako, la moraleja bezalako auzo bat. Beraz, ni ere, Eva Lamarca bezala hor geratu nintzen pentsatzen, da gero igogailuan eta etxean pentsatzen nuen, hemen sartu den bizilagun hau, berak Voxi eman dio bere botoa. Iñaki lasaetura. Nik ez. Zein eman diozu boto, barkatu, ezin da zure maite duta. Nire maite duta da 200 urtean historialen aldiz, Kolonbiak ezkerreko presidentea tokiko duela. Eta ez soilik ezkerreko presidentea, baizik eta ere presidente ordea, emakumezko, Afrikako jatorriko emakumezko bat izango dela, Francia Márquez, bere kontrako atentatuak eta jasotako pertsona, eta hori azken urteotan Kolonbian egon den suminak islatu dela hauteskundeetan, eta herriak bozkatu du, eta ezkerrak irabazi du kasunetan. Eta aldatu, dena aldatzen da. Asko. Aldatzen da azalekoa, mina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz, eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta... Nere maite duta besten pasioarekin bere pasioa elikatuta bizitzeko gaitasuna duen jende horri. Bazalduko dut. Atzo Angel Cuerdo lankidearekin geratu nintzen. Berak duela urte asko urzearkaldi bat egiteko piragua bat bazuen gordeta, eta hainbat piragua dauzka. Eta izaten zidan... piraguaiek saltzea asko kostatzen zitzaiola, bizipen askotu dela piraguaietan, eta horri aterako dioan dirua, baina ze plazera norbaitek behar badu hori izatea, eta nik behar noen piraguara, eta antxe egon nintzen bere baserritxo moduko batean antxe dauzka piragua guztiak, eta oso politia zen berak piragua goitzarekin ze abentura, ze arkaldi, ze giro, bizizan zituen ikustea, eta egia esan maite dut horrelako pasioarekin bizidan jendea eta gainontzekoek haren trasteak erabiltzean ere plazerra sentitzen duen jendea. Maite dut hori. Aldez, euskiaren txarea, udaberrian soinekoz, aldatzen... Beste maite dut bat nuela konturatu naiz. Bota ba? Bueno, atzo nintzen lagun batekin, eta pista gehiagi eman gabe lagun hau kanpoan bizi da. Eta hemen dago, egun batzuk pasatzen, eta, otu zitzaion, zergatik ez, Tinder aplikazioan, saltxeatzea, ea, hemen zer dagoen. Eta noski, bera, kanpoan bizi da, beste hizkuntza batean lan egiten du, beste hizkuntza batean bizi da orain, eta esaten zidan atzo, ez dakizu ze plazera, itanoz ligatzea. Olo! Eta konbertsazioa erakutsi zidan, 2 mutien arteko konbertsazioa zen,
Eta uste dut gainera pertsona honentzat lehenengo aldia zela Itanoz ligatzen zuela. Ez ligatzen duela, ze super guapoa da, baina Itanoz, bai. Zuzenketa txatein barizut, ligatzeko guapo izateko beharrik ez dago, Ez, bai. Guztiz ados, bai, edertasun barkatu. normatibo estereotipatu hauek ere baztertu behar ditu. Bai, barkatu. Toma. Barkatu. Bai, baina oso guapoa izatez baina oso jatorra eta oso azkarra eta oso pertsona ona eta eske dena da. Esan nahi nuena da, ez dela orain hasi ligatzen, baizik eta aste honetan eduki duela lehenengo aldiz Itanoz ligatzeko aukera eta berak esaten zuen zoragarri iruditzen zitzaiola eta nik pentsatu nuen, wow, begira ze bolilla. Hau biharko maite duta izango da eta gero aztu egin zaitu. Ezagutzen duzu harreman heterosexual batean Itanoz ligatu duenik? Ez, guri eskolan esan ziguten hori ezin dela. Zer ezin dela? Euskerako klaseetan esaten ziguten harreman afektibo, erromantiko bat balin badago neska eta mutil baten artean, orduan ez dela erabili behar Itanoa. Eta bi mutien artean bai? Ez dakit. Garai modernetan bizi gara. Bai. Den aldatzen da, Ines Osinagaren kantuari ginen entzuten, eta atzo ere Ines Osinaga berak aurkeztu zigun kantua, iraietik aurrera, udazkenetik aurrera lan berriarekin dator, eta, sorpresatxo asko izango dira, Kuba inguruan egindako lan hartatik, hemen Euskal Herrian borobilduko duena, momentuz, hortxe Miren Amurizaren hitzekin, todo cambia, Mercedes Sosake ezagun egin zuen kantu horren euskerazko kantu bertsio berezi honekin, harrapatu gaitu hemen udaren atarian garela. Arratsaleko 4 eta 22 minutu, bagoaz aurrera mentxe naiz irratian, bigarren kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Behatzakoz lehioa bero 2016ko udan, Pokemon Go bideojokoa izurrite bat bezala hasi zen edatzen. Adin guztietako pertsonak kalera irten ziren mugikorrarekin, munduko edozein txokotan ezkutatzen ziren izaki fantastiko txiki eta koloretsu haien bila. Benetako estenatokietan irudimenezko izakiak agertzea lortzen zuen errealitate aregotuari esker. Eta noski, berela eritsi ziren kontrako seinaldeko iritziak. Orain bakara Biak kantatu ezin gaur kantuan zara naiz. Baina urteen poderioz, Pokemon Go bezalako geolokalizazio sistemetan oinarritutako jokoak garapen kognitiborako oso onuragarriak direla baieztatu ahal izan dugu. Horrela, mapen bidezko jokuek aurrek espazioarekin eta denborarekin lotutako kontzeptuak eskuratu eta aplika ditzakete. Hala nola puntu kardinalak, distantzia edo norabidea, bai eta planoak eta koordenatuak ere. Inork ez gaitu ezagutzen negua da. Eta badakizu ezer, gurean ere badugula mapekin jolasteko aukera. Iruña Find aplikazioa sortu berri dute Mendillorri IBHiko 2 ikaslek. Iruñean zehar, etxeko txikiekin paseatzen dugun bitartean erabiltzeko galdera erantzunen jokoa. Iruñako 8 leku ospetsu ezagutzeko aukera eskainiko digu aplikazioak eta baita diploma bat eskuratzekoa ere. Biak kantatu ezin gaur kantuan zara naiz gara. Itxorritzara gaur kantuan orain bakara. Baina gurean ditugu Saioa Garzia Berrueta sortzaileetako bat eta Mikel Urdaniz institutoko zuzendari ordea, beraz beraiei galdetuko diogu ea Iruña Find zer den zehazki. Arratsaldeon bikote. Kaixo, arratsaldeon. Eta ongi etorri bigarren kafera.
Bueno, aipatu ditugu aurrekari batzuk eta urtez urte bestelako aplikazioak ere sortzen joan zaretela kontatuko digu gure entzulei, baina Goiurik aipatu bezala abiapuntua Iruña Fain honek eman digu, eta ez dakit saioa kontatu beharko diguzu, nola sortu zen, nola otu zitzaizuen horrelako aplikazio bat sortzeko ideia? Hasieran irakasleek, Mikelek izan zigun norbaitek aplikazio hori egiteko, baina gero nire laguna Itziber eta ni artean hasi ginen ideiak sortzen eta aplikazioari forma ematen eta formatu guztia eta hori gu sortua. Zein zen helburua, Mikel saioa, behar bat ikusi zenuten, besterik gabe bilatu behartzen duten zer izan ziteken interesgarri, norbaitek esan zuen, aizue, ontarako aplikazio bat beharko genuke? Nola izaten daulako batean prozesua, Mikel? Kasu honetan aitortu beharra dut kopiatu izan zela. Iazko udan ni alabekin oporretatik bueltan Teruelen geratu ginen eta alako jinkana moduko bat bazegoen umeekin egiteko ura paperean zen, baina ni hori informatika irakaslea naiz, aplikazioak garatzen ditugu urtero eta buruatu zitzaidan horrelako aplikazio bat egin zitekela mugikorrarekin eta saio bat Itziberri proposatu nien aurten. Eta, egin dugu han ezagutu nuenaren antzeko zerbait, baina telefono bidez jokatzeko moduan. Geolokalizazioa esan duzuen bezala, telefonoak ematen digu, ikusten puntuak, eta Goiuri zuk esan duzuen bezala, hori albidetzen du mapan zehar mugitzea, gehi Iruñari buruzko ezagutza horiek eskuratzea. Musu trukirri barrio bat orkampoa, lapurtzea batzen. Eta beraz aplikazioa sortu duzue, aurrekin Iruña barrena dabilen norbaitek galderak jolas baten modua egin dezan. Saioa, zein izan da zuen lana, zein izan da prozesua, Mikelek Teruelen ezagututako aplikazio horren berri eman, eta dagoeneko eskuragarri den Iruña Fain hau ezagutura arte, nola izan dira pausoak? Hasieran pizka bat nolakoa izango zen, lekuak hautatu eta horrela. Gero, adibidez, Nafar ikasgaian orprestatu zituzten galderak eta baita erantzunak. Eta gero gu, adibidez, Aitziberrek egin du diseinua eta irudi guztiak sortu, eta ni berriz programazioarekin erlazionatutakoa. Programazioa, Mikel, hainbeste lantzen duzue normalean, zure laguntza izan dute, ikasle oso onak dira eta bilezia handikoak, ez dakit gure belarrira badirudi aplikazio bat programatzea oso gauza zaila dela eta ez dakit egin dute. Egin dute eta 3 galdera uste dut bota dizkidazula eta 3 erantzuna bai. Hainbeste lantzen dugu, oso ikasle onak izan dira eta alere nire laguntza eduki dute. Izan ere, lehenengo batxirgoko IKT ikasgaian hartzen dugu programazioa ardatz bezala. Lehenengo ebaluazioan lantzen dugu programazioa oinarri bezala, teoria oinarri bat ematen diegu guztiei, App Inventor izeneko plataforma baten bidez, Arduinorako aplikazioa, Androiderako aplikazioak egin daitezkelako, nahiko modu simplean, programatu, blokeak erabilita programatu daiteke, eta oinarri hori ematen digu guztiei. Eta hortik aurrera, taldeka egite dute lan, eta binaka kasu honetan egin dituzte talde bakoitzak, bikote bakoitzak aplikazio bat garatu behar zuen. Haiek egiten dute lanaren zati gehiena, baina badira gauza batzuk ez dakitena egiten, normala den bezala, hasi berriak baitira programatzen, eta orduan ni hor sartzen naiz laguntzen. Haiek nik egindako guztia ulertzen aldute eta balio die ikusteko zema gauza egiten aldiren eta zintzen hirugarrena, oso ikasle onak dira, oso ikasle onak izan dira, oso langile aritu dira Aitziber eta saioa kasu honetan, beste talde asko ere, azkenean irudiak sortzen, programatzen, lan desente egin dute eta oso lan politan ikustu dut aurten emaitza politarekin gainera. Hemen streamingez ikusten gaituztenek, ikusezakete saioa, zein den, esango nuke aplikazioaren jomuga, helburu nagusi den diploma hau, helburu okerrezpa naiz, hemen ikusten ari garen 8 espazio hauen pegatinak edo
okeiak jasotzea, ez da? Hor, sariak lortzen dira, eta diploma osatzen joango litzateke erabiltzailea, horrelako zerbait esan dezakegu? Bai, hori da, osea, leku bakoitzean galdera guztiak ondo erantzuten dituzunean, pegatina hori lortzen duzu, eta azkenean leku guztiak egin ondoren, korreora iristen zaizu diploma hau, Iruña ezagutzen duzuela adirazita. Hemen ikusizak egun Nabarreria, Gaztelu plaza, Takonera, Katedrala, Udaletxea, Zezen plaza, Sarasate pasealekua eta San Saturnino. Bueno, honek onura asko izan ditzake, ez da saioa, batetik, hiriaren ezagutza, bestetik, mugikortasuna sustatzea, azkenean aurrekin eta dabilen jende horrek ere, Iruñan barrena dadin ere sustatzen duzu aplikazioaren bitartez, ez da? Ez dakit hori buruan ere bazegoen, helburutako bat baute zen? Bai, helburua zen Iruña ikustea modu divertigarri batean, zen azkenean galderak ez dira oso zailak, dira adibidez. Ze koloretakoa da ez dakiz zer, eta orduan hori bisualki ikusten da eta leku horretara joan behar zara. Eta orduan horregatik da divertigarria eta ikusteko eta Iruña ezagutzeko ongi datorrerik. Helburua da batez ere turismo bezala, bertakoentzako ere bai, baina batez ere kanpotik etortzen den jendea, umeekin etortzen dena, askotan umeak gurasoak paseoan ari diren bitartean aspertu egin daitezkenez, ume horiek badute zerbait bultzatzen dituena toki batetik bestera oinez joateko, eta bertara llegatutakoan, hau da dira galderak, 8 urte inguruko edozein umek bertan egonda erantzun ditzakeenak. Saioak esaten zuen bezala, iristen baldin bagara Gaztelu plazako kiosko horretara, eta galdetzen baigute, ze koloretakoa da kioskoaren azpikaldean dagoen, zenbat punta ditu kioskoaren lurrean dagoen izarra. Hori edozeinek erantzun dezake, baina bertan dagoen edozeinek. Etxetik, hasteko galderak ez dira abiatzen bertara llegatu arte, eta ondoren oso errazak baldin badira ere, bertatik bertara ikusi beharreko erantzunak dira. Beraz, hor geolokalizazioak jokatzen du bere, ez da egite, epaile lana, han ez pasaude, ezin da jolastu, eta horregatik aipatzen nuen, hor ere badagoela, ez, mugikortasun hori sustatzeko, ez da egite, hirian barrena ibili, eta tira, ariketa fisiko minimo bat egiteko ere beharra bultzatzen duela, ez da. Aplikazioa atera berri duzue, ez da gizen olako harrera izaten ari den, ni orain txari naiz instalatzen, ere Android dispositiboan. Badaukazu du? Bai. Eta gauza bat, erantzun galderari barkatu eta gero. Bai, nik dago arazo bat, ez dago dela espazioa nire mugikorrean, hau lan arazo, betiko arazo bat da. Baina zenolako harrera izaten ari da, Mikel? Orain galdetzen diazunez, oraintxe bertan datua begiratuta, 31 deskarga ditu momentuz, ez dira hainbeste, baina ulertzen dugu ere ez dela edozeinek bere etxean deskargatu eta berehala erabiltzeko aplikazio bat. Saiatzen ari gara Iruñeko turismo bulegoarekin eta barrekin harremanetan jartzen, ea uzten digutenan kartela jartzen, QR kode baten bidez bertaratzen direnek aplikazio instalatzeko, baina momentuz ez dugu erantzunik jaso haien aldetik, eta ez dakit zuzenen joango gara, saioak kartelak batzuk prestatu ditu, eta ara joango gara kartelekin, ea uzten digutenan inguruan jartzen, baten bat, eta kanpotik datozen hoiei eskura ematen, bestela ez baita erraza jendeak ezagutzea. Sareetan mugitu dugu zertxo bait, baina aurrekoan esaten izun bezala, ez bada tokian dagoen norbaitentzako ez da hain erakargarri. Ezan bar da, Iruñan paseoa abiatzear dagoen persona bati dago bideratua, zuzendua. Horregatik izango litzateke hain interesgarria adibidez turismo bulegoarekin lana egitea. Han galdetzera joaten den hori aipatzen balin badiote, eta nahi balin baduzu aplikazio hau dago, ezakit hori da hain justu erabiliko luketen pertsona. Hori da punturik egokiena, bai. Hor da ezagutzera emateko punturik egokiena izango litzateke Iruñeko turismo bulegoa, edo puntu guzti hauetan, ezakit kartelak prest daude, jarriko ditugu, ez badigute turismo bulegoan hartzen, hortik jarriko ditugu, eta ea jendeak ikusten duen, eta hasten den aplikazioa deskargatzen. Ze gainera, 5 hizkuntzatan dago. Ezta? Nik hemen sartu naiz, eta bai euskeraz, frantsesez, inglesez, katalanez eta espainolez, turista guztientzat.
Bueno, Guzti guztientzat ez, gehienentzat. Zaila da, bost hizkuntza horiekin Horietako moldatuko bat, ez den turista izatea. Bai, pentsatu genuen zeintzuk izan daitezkeen Iruñara datozen turisten ama hizkuntza errepikatuenak, eta horiek zirelakoan hori sartu ditugu, bai. Horre, zera Mikel, aipatzen ari gara turismo bulegoa, baina oraintxe esango nuke entzuten gaituen edozein Euskal Herritarrek ere eta asko izango gara. Uda honetan zehar Iruñara txangoa egingo dugunok, izan San Fermin aurretik, San Ferminetan, ostean, abuztuan, edozein momentutan, eurentzako ere badagoki eta orduan ere deskargen beharra, ez? Iruñara iritsi, aplikazioa jetxi eta orduan horre Aldezarri inguruan edo, zentro inguruan, martxan jartzeko aplikazioak proposatzen duen ibilbide eta galdetegi hau, beraz, gonbiteare botako diegu Euskal Herritar guztiei, entzuten ari balin badira, gogoratzeko, haizue, udantan, Iruñara asteburu pasa joan, egun pasa joan, danako eginda ere, badela ez, aukera ona turismo bulegotik aratago ere ez? Hori da, eskertzen da, azkenean gure helburua hori da, aplikazioa egin dugu, ilusio handiarekin egin ere, eta orduan jendeak erabiltzen badu, eta ikusten baldin badugu, jendeak diplomak lortzen dituela, eta postuko gara, bai, helburu horrekin dago egina. Gainera, akaso helburua ez da lehiakorregia, baina norbaitek ere, lehiakita xarmat eman nahi balin badio, eta badoaz Hiruzpalau familia umeekin, eta benga, guazen jolas honetan, ean hor lortzen duen diploma lehenago ere, giro goxoan eta leunean ere, hor sortzen da lehiaketarako aukeratxo bat, edo behintzat, xarma pixkat emateko. Hala ere, Mikel, ari gara hemen Iruña fainen inguruan, eta entzulei gogoraraziko diegu, uda hontan, aipatzen ari gara, Iruñara bazoazte, hortxe duzu aplikazioa, Androidentzako dago programatuta, eta Play Store izena du, nola da, bai ez da? Play Storeen topa dezakezue Iruña Fine izenarekin, baina azken urte hauetan, Mendillorri BHItik egin dituzue aplikazio gehiago, Mikel, batzuk oso arrakastatsuak, zerrenda oso da luzea, baina batzuk aipatzearren hor ditugu Navargeo, Nafarroako geografian murgiltzeko, Eternal Maze, hitzak aurrekin ere aritzeko, lan ikaragarria egin duzue urte hauetan, eta ekarpen horiek esango nuke badutela dagoeneko inpaktu bat, deskarga kopuru majo bat, eta holako ondaretxoa ere sortzen dutela, ez, gure herriaren aplikazio hauetan. Bai, guk igotzen ditugu Play Storera batez ere ikasle ilusio egiten dielako haiek egindako lan hori gero Play Storeen deskargatu izatea. Hori da helburu nagusia, proiektuaren amaiera bezala aplikazioa bukatu dugu, egin dugu eta hor Play Storeen dago eta edozeinek eskura dezake. Eta hortik aurrera, aplikazio batzuk hobeto ateratzen dira, beste batzuk ez dira hain egokiak, eta batzuk guztiz bukatzen dira eta igotzen ditugu, beste batzuk agian gutxiren faltan gelditzen zaizkigu eta ezin izan ditugu igo urtero, baina horra aipatu dituzun horien artean, batzuek badute 1000 deskargatik gora, hala nola hori Navargeo, duela urte pare bat, pandemia garaian justo itxialdian bukatu genuen aplikazio hori, ikasleek etxetik jarraitu zuten eta egin zuten Nafarroako geografiari buruzko jokua, gero Euskal Geo ere egin genuen hortik abiatuta, edo hitzak, umeek hemen, azkenean Nafarroako hizkuntza realitatea zein den badakigu, guraso asko ez dira euskaldunak, eta umeekin euskaraz lehenengo hitz batzuk ikasteko erabiltzen zen aplikazioa da hitzak. Eta Eternal Maze, orain pantailan enareak guzten ari zaren hori da, horrekin gertatu zaigu zerbait oso bitxia, oso joku simplea da, besterik gabe gela batzuk agertzen dira, diamante batzuk gela horietan izkutatuta, eta ate bakoitzak eramaten du edo maila bereko, edo urrengo edo aurreko mailako beste gela batera. Eta helburua da laberinto horretatik ateratzea. Aplikazio hori igo genuen, ez genuen sareetan eta gehiegi mugitu, eta hala ere batean ez dakigu nola zergatik, eta hasi dira deskargak agertzen India, Kambodia, Mexiko, Brasil eta antzeko lurraldeetan, eta gaurko egunean ia 23.000 deskarga ditu lurralde horietatik batez ere. Horrek badu, esan diguzu, ez dakizuela oso ondo nola, horrek badu azalpenik, Mikel, zu gaian aditu izan da, edo kasualitat? Idearik ez dakit, beste jokuren bat egongo den izen berdinarekin, norbaitek aholkatu duen fororen batean, ez dakigun nola, gainera izan zen Play Storera igo eta hilabete batzutara, lehenengo egunetan ez zuen deskargarik bat ere, eta batean hasi zen deskargak agertzen, eta egunean 70, 100 deskarga egon dira garai batzuetan.
23.000 daramagu 2 urtetan, harrigarri. Ez dakigu nondik, eta batez ere hori lurralde zerrenda oso bitxia, Indian da, Tailandian, Kambodian, Brasil, Mexiko, ez dakigu nola. Bueno, inoiz arrazoia topatzen baduzue, bota mezu eta gure entzulei kontatuko diegu, ea nondik gertatu den, alako arrakasta, baina, bueno, arrazoia dena dela, posten gara, arrakasta hori izan balin badut, posten gara, ari zareterako egin eta egin, lan eta lan, aplikazioak sortzen, eta horrek baduelako ere gure komunitatetxoan, balako impactua eta erabilgarritasuna. Saioa, beraz, karteltxoekin joango zara, Iruñean zera, zuen aplikazio berri hori, Iruña Find ezagutzera eramateko, eta kaso horrela lortuko dugu, jende gehiago deskargatu, eta batez ere jende gehiago Iruña ezagutu dezan, bueno, askotan hirietara joaten gara, eta hiriak ez ditugu ezagutzen, beraz, baduzu plana, jendeari ezagutzera emateko, alako marketing kanpainatxoa baduzue? Bai, bueno, kartelak orain inprimatzen ari ditugu, zehazki, eta segun hauetan joango naiz, eta, bueno, bulegoa turismoan osten badiate, hor jarriko dut bestela, leku nabarmenetan jarriko dut, eta jazta. Ikusten duenak eta eskarratu nahi badu, aurrera. Bueno, karteltxoie jartzen dituzen argazkirik egiten baduzue, bota txioa, Mikel, Mendillorri apsetik, eta gu bertxiotuko dugu, poxa emango dugu, eta Iruñara uda hontan denok joan beharko dugu, eta momenturen batean guk ere aplikazioa jetxi eta egingo dugu txangoa, saioak eta bestelako lankidek ere osatutako, ikaskidek osatutako aplikazio hori ezagutzeko. Mikel, gauzatxo bat saioak aipatu du, baina gustatuko litzaiake azpimarratzeak honetan galderak, badago beste hautazko ikasgai bat, hori Nafarroako geografia eta historia ditzen dena, eta hango irakaslearekin prestatu dituzte galdera erantzunak, eta guk baliatu ditugu gure ikasgaian. Orduan, aurten izan du beste ikutu hori transversala, inbeste aipatzen dena ikasketa planetan eta eta baliatu dugu beste ikasgai batean lantzen ari ziren edukiak, prestatu dituzte eta guk sartu ditugu gure aplikazioan, eta hori azpimarratzeko iruditzen zaitere aurten. Beraz, elkarlanean gertatu den lan bat, eta horrek ere bereziki ederre egiten duena. Mikel Urdaniz, aipatu dugu, Mendillorri Institutuko zuzendari ordea zarela, azken txampan ari zarete, bai ikasle eta bai irakasleak, dagoeneko arnasartzetik gutxi falta zeizu, ezta? Bai, ikasleak ari dira aspalditxo arna sartzen, azterketa guztiak gaindituak zituztenak behintzat, eta irakasleok, hori ekainaren 30ean dugu azkeneko lan saioa, zuzendaritza taldean tokatzen da oraindik zerbait gehiago egitea, baina, bai, udara begira zalantzarik gabe. Mikel Urdaniz, harremanetan izango gara, datozen urteetan ere aplikazio berriak sortzen zoazen enean ere, hauek gure entzulei ezagutzera emateko. Eta Saiao Garzia, ondo joan dadila, utz diezazutela jartzen kartel hori turismo bulegoan, eta batez ere gozatu udara, merezitako udara ere izango delako. Eskerrik asko bioi, eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko zuei. Aio. Keep calm and bigarren kafea. Stop.
10 euskal eragiletik gora elkartzen ditugu azken 2 urteotan Doinetatik Haratago podcastean. Kazetariak, idazleak, ilustratzaileak, aktoreak, denetarik. Eta guztiei galdetu diegu galdera berdinea. Zein dira zure abesti kutxunenak? Zein dira maite dituzun abestiak? Zeintzuk dira berezi zuretzako? Eta noski, zergatik. Erantzunak, denetarik. Eragilei izaten genien bezala, erantzun guztiak dira baleko. Abesti bat ez da bestea baino hobea, edo okerra. Musika estilo batek ez du besteak baino zilegitasun gehiago. Gogoko izatea da koska. Barrenak usten laguntzen badizu, dantzen jartzen bazaitu, oroitzapen bereziak ekartzen badizkizu gogora, edo besterik gabe, gustuko baduzu, ekarri hona. Doinetatik haratagora. Eta hala egin dute eragileek, eta denetariko arraziek eman dute, eta guk gozatu dugu haien kantuak entzunez. Zareten hau, Pixies taldearen Where is my mind ez du inork aukeratu, baina bala aurkezlaren kantu kutxuretako bat, eta horregatik sarrera honetan egotea. Pentsatuko zenuten bezala, Doinetatik Haratagon parte hartu duten eragileen aniztasuna ikusita, horrek ere izan du isla aukeretako abestietan. Izan ere, talde edo bakarrari gehienak, behin edo birritan soilik izan dira aipatuak. The Beatles, The Doors, The Rolling Stones, Queen, batek baina gehiagok, pentsan dezake asko agertuko ziren taldeak izango liratekela, baina ez da horrela izan. Hori bai, izan dira behin baino gehiagotan errepikatu diren musika taldeak. Zaterako, errepikatuena, oraintxe bertan entzungo duzuen abeslaria. Esnatu zen, belaino batek biltzen dena, ala ere eguzkiak zulatzen zuen erak, beste egun sarkori bat iragartzen zuen, horrez gain arratxean, egoak gogor joko mentzuen, kotxean sartu eta jo zuen mendialdera. Anariren piromania aukeratu zuen Ana Galarragak. Hona hemen, abesti hau aukeratu izanaren arrazoiak. Etxera bueltatu. Bai, bueno, izan ziteke baitare disko horretako beste dozein edo azkeneko diskokoak bai, edo, bueno, Anari ere berdin, sortu zanetik edo hasi zenetik lehenengo diskotik ezagutzen dut, zuzenekoetan egon naiz baita ere, ez dakitzen batetan, bueno, berak ere badaki. Eta asko gozatzen durekin, asko iristen zaizki beritza, bueno, dana daukate komunian, hitzek niretzako garrantzi handia daukate. Eta hitz horiek nik barneratzeko, musikak egiten duna da, hori, barru-barruenaino eskartu ez, hori danak daukate, eta Anarirekin beti gertatzen zait, oso barrura iristen zaizkit. Justu abesti honekin gertatu zitzaiten, nik irakurri nula albiste hori. Abestia dago oinarrituta egiaz gertatu zen albiste batetan. Eta albiste hori irakurri egin nuen. Eta gero ezagutu nun kantua, eta kantua entzun nunean ezagutu nun albistea.
Claro. Eta gero berekin hitz egiten, bai, gainez berak esan zuen, bai, ditu gau irakurri nuen, ez zuen, beira. Eta iruditu zaiten geniala, nola gertaera batetik metafora hori sortzia eta beste norabaitera ematia, beste dimensio bat ematia guztiz trastenditzen duna, ez da? Harago da ona guztiz, wow, iritsi zitzaidan eta asko gustatzen zai gaina joko hori kantatzea batzuk zati bat beziak erantzun bestarekin aukeratzea daukazu ze postura hartzen dezun, ez da? Bai, basoa zaintzen dezun edo duzu ematen diozun eta bai zoragarri iruditzen zait. Orain berriz basoitxuari Usurbilen grabatu genuen elkarrizketa hura Elhuiarren egoitzan, eta Usurbilen elkartu ginen ere Idoia Torregarai umoregilearekin, bere herrian. Torregaraik ere aukeratu zuen Anari. Niretzako kantari gogonetakoa da, gogokoenetakoa da, batez ere kasu honetan musika garrantziaka baino letrak, ezta letrak, Anarinen letrak iruditzen zait diala ez dakit jakituria pirulak. Iruditzen zait, halako, baina nola lortzen du, eza? Eta niretzako letrak nire bizitzan oso garrantzitsua da, zen ni letren bidiz bizi naiz edo behintzat. Horregatik aukeratu nuen baita ere, aukeratu nuen bai ikasketak, kazetaritza ikasi nuen, gustatzen zitzaidan bai idaztea, bai irakurtzea, bai esatari bezala, baina idatzita azkenean egon behar duena. Ni letren bidez musika esan duten bezala, bidairetan bezala letrak adibidez bainetzako badiala garrantzitsuak, ezta? Historia kontatzea, historiak idaztea, jasotzea, biltzea, horregatikan adibidez sare sozial bat esaten baiazu, esako nik Twitterrekoa naiz. Nik Twitterrekoa naiz, letrak dialako protagonista. Orduan, beste batzuk esagute, Instagram, argazkietakoa naizelako edo irudiak, ni letretakoa naiz eta letragi garrantzia handia ematen diet. Gainera gustatzen zait, letrak gero edo esaldiak gero eta laburragoak izan gero eta gehiago esaten dutenak, Anarik hori lortzen du. Lortzen du konzentrazio maila bat, hitz guzti, eta horregatik esan dut Twitter, nire traola kutxuna Twitterren dalako mikroipuinak. Eta mikroinak idazten ditut, eta horren gustatzen zait gauza humoretsuak edo bizitzan gertatzen zaizkitenak ahalik eta dosi txikienetan ematea. Eta Anari ematen du, letra gutxitan asko ematen du. Eta Zebra, kanta hau bereziki eta diska orokorrean ere, momentu oso on batian harrapatu ninun, bide desberdinak abiatzen nahi nintzen garaian, eta Zebrarena dator, batez ere identifikatuta sentitzen naiz txuria eta beltza horretan. Hala, txuria eta beltza, ni netzako esan den bezala, nola nire oinarritako bat umorea da, eta barre egitea eta barre eginaraztea, baina horrek ez du esan nahi beti barrez nagoenik edo triste ez nagoenik. Hau da, hain zuzen ere bizitza txuria eta beltza dalako aukeratu nuen nik ere bizitzari umorea jartzea. Hau da, kontraste hori daulako eta nire estrategia da bizi irauteko eta munduan ni izateko saiatzea alaitasun pixka bat ematea bai niri eta batez ere nire ingurukoei.
eta anaritik beste euskal musika talde batera. Izan ere, euskal musikak presentzia handia izan du gure elkartzetatuen musika aukeraketan, nola ez. Eta nire Aranburu aktoreak blokeetan banatu zituen bere abesti kutxunenak. Eta bloke oso bat, Berri Txarrak taldeari eman zion. Gogoko baititu. Kategoria, ja, kenduko gu gainetik zeukit sekulako olako burruka internoa sartu ez, Berri Txarrak da, eta kategoria da Berri Txarrak ensi, hori da. Berri Txarrak bere kategoria merezi duelako, bai, eukit burruka internoa ze pixkat basikoa Berri Txarrak jartzen, mundu guztia, ez, Berri Txarrak, dokumentala, duela urte, bueno, dago beti airean dago, eta da pixkat basikoa, Berri Txarrak uratzea, baina basika bat naiz eta naiz izkutatzen. Berri Txarrak zalea garenok, egia da oso berri liber, ezagin nola ditu, berri berre edo gala eta... Oso, astara medula, nire entzat bai. Bai, nire jende baki, nire taldeetako bat, nire taldea da, Berri Txarrak eta... Taldea eta... Bale, nirengo kategoria daukagu. Berri Txarrak. Etzen bakarra izan, Gaztezul aldizkariko zuzendari Gaizka Izagirrek ere aukeratu zituen. Besteak beste hainbat pertsonekin batera. Baina euskal musikariak ez dira izan errepikatu diren bakarrak. Silvio Rodríguezek erakutsi digu gure bihotzean dagoen musikarietako bat dela. Horregatik aukeratu dute besteak beste Juan Cruz Lakasteak, Gaizka Arangurenek eta Magi Etxeberriak. Ojalá que las hojas no te toquen el cuerpo cuando caigan, para que no las puedas convertir en cristal. Ojalá que la lluvia deje de ser milagro que baja por tu cuerpo. Ojalá que la luna pueda salir sin ti. Ojalá que la tierra no te bese los pasos. Ojalá se te acabe la mirada constante, la palabra precisa, la sonrisa perfecta. Ojalá pase algo que te borre de pronto. Bueno, Silvio bada pixkat nire erabetaroko musiketako bat. Bueno, etxean ere asko entzun da. Nire etxean musika asko entzun da orokorrean. Konturatu gara, bai. Baina Silvio, gurasoak azutan asko zitutelako, eta disko asko zitutelako, eta toka diskosa, eta viniloak, eta gero hori erlazionatzen da, klaro, nik nire nerabezaroko inguruan etzan bat ere entzuten Silvio, ni inguruan etzalako entzuten, baina egia da ni bertsogalekutan ibilia naiz, eta bertsogalekutako giroan asko entzutezan autore bat zan, eta bertsogalekutan asko jotze genuna, eta orduan nik uste pixka garai hortara naramala, ez, da besti honek hortaz aparte, biolina ikasi dut nik musika eskola, baina gitarra ikasi dut autodidaktaki, orduan kanta hau ere bazan pixkatu udalekutako hipnoa, jotze genuen, batzen ez bereziki udaleku batzutan maulen, izan zela egunean 10, 15, 20 aldiz jotze genula kanta hau, eta ez dakit oroitzapen horietara narama gero erauki eta aukera eta plazerra Silvio ikusteko zuzenean. Gaina pixkat kasualidadeakin eta oso dago. Konpainian edo bakarrik? Bakarrik esako nuke, bai. Esan behar nizun, Silvio bakarrik ikusten ditzatekela gustatuko, dalako musikarietako bat, bera bestiat bukatzen denean, konplizidea bilatzen dezula albotara, eta ez ezagunen irribarrek oso politak dira beti, baina ezagunaren irribarrea edo begitako dirdir hori topatzea besti bakoitzaren bukaeran, uste bada Silvio sortzen duen zerbait, ez da? Baina, ikaragarri gozatu, nik uste izan dela bizitzan gehien gozatu dutenetako kontzertutako bat behintzat.
lortun erabat presentean egotea, osea, bai, oso goitzapen hona bakat kontzertua. Por lo menos que me lleve la muerte para no verte tanto, para no verte siempre en todos los segundos, en todas las visiones. Ojalá que no pueda tocarte ni en canciones. Eta musika taldeak gora, musika taldeak behera, ia beti errepikatu den kontzertuetako bat sentimenduak izan dira, emozioak. Musika beti baita gure bidaide, bai une gozo honetan eta baita ere garratzenetan. Indarra ematen digu, gotorleku dira. Memoria pilulak ere izan daitezke. Eta horregatik da hain zaila abesti batzuk hastea. Eta horregatik hain ederra horiek beti gogoratzea. Bi adibide ekarriko ditugu hona gaurkoan. Bata, Asier Errasti komunikatzailearena. Musikan lagundu baitzion aske izaten, nahi zuen hori izaten. Eta bigarrena, Uxu Errazkin editorarena. Nola besti bat egunero entzuteak indarra eman dakizuken eskola jazarpena pairatzen duzunean. Bai, eta kantua, entzun dugun kantua deitzen da, ala, uste dut bintzat, Jungu nicht mehr jugendfrei. Nik ere ez dakit alemana, eta kantua aukeratu dut, beste dozenaka kantua aukeratu nitzazken bezala, kontua da Tokiotela aukeratu nahi nuela. Zergatik, 12 urterekin ezagutu nuen talde bat izan zelako, ez zegoen bat ere modan Euskal Herrian, ez zen bat ere ezaguna, garai haietan, baina, bai taldea, ez da, aipatzen dugun estetikoki gustatu zitzaidan arren, gustatu zitzaidan, bai iritsi zelako nire bizitzako une batean, non agian desente preso sentitzen itzen, ez da, gizarteko kanonekin, estereotipoekin, hartalde izatearen, ez, sentimendu horrekin pixkate, norbere burua aurkitzeko prozesu horretan murgilduta nengoen garai haietan, eta kasu honetan, bueno, Tokiotel taldeko abeslaria nola baitera definitu genezake, ez da queer pertsona moduan, eta bere elkarrezketak irakurtzen, entzuten eta bueno, interneten bilatzen, konturatu nintzen, berak autu bat egin zuela, ez da, nire adin berbera duen, bueno, gazte bat, esango dugu oraindik ere da bera, Bill Kaulitz, eta kasu honetan, berak autu bat egin zuen 8-9 urterekin, eta autu hori izan zen, bera izatea, gainontzekoek, bueno, zer pentsatzen zuteni, zuten horri, bueno, muzin egin da. Eta kasu honetan izan zen, asko inspiratu ninduen pertsona bat, eta momentu horretatik aurrera, ez da, pixkaten ere barruan bai, egintzela edo egontzela klak moduko bat, eta estetik aldetik, makillaje aldetik, arropa aldetik, eta izaera aldetik ere noski, hasi nintzen, ez da, nik ere autu hori egiten eta niago izaten benetan ikastola batean, ez da, gainontzeko, bueno, aur edo gazte txikien artean, beste bat izan beharrean, ni neu izaten. Now when the saints go marching in, now when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, now when the saints go marching in, well, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number.
Bai, a ber, hau da lehenengo drama. Iñaki, lehenengoa. Dramarekin azte ondo dago. Bai, nire ustez ez da, hori, lehen komentatu dizut, ez da gehien entzuten dudan kanta, baina bai jartzen dudanean eramaten nau automatikoki gainera nire, ikastola garaiko momentu batera, ez? Bai. Nik DBH-en sufritu nuen bullyinga, eskola jazarpena, eta, etxean bakarrizekien nire amak, hori. Baina, ez dakit nola, engainatu zuen nire aita, ze nire aita zegoen justo, erretiro hartu zuen momentu horretan, eta kotxez eramateko agindu zion nire amak, eta egiten nuen bidaia hori kotxez nire aitarekin, eta beti jartzen nuen abestia hori zen. Zein da kuriositatea edo anekdota, behin eta berriz jartzen nuela, ez niola pasatzen uzten, urrengoari, eta amaitu bertzela abestia, ikastolara sartu aurretik, gelditzen zen kotxea ikastola aurrean, eta agian abestia zegoen justo erdialdean, itxaroten nuen kotxe barruan, ze behar nuen momentu hori lasaitzeko edo, adore pixka bat ere hartzeko, eta ematen ninduen abesti horrek indar hori, eta aitari ere gustatzen zitzaion, orduan hori dagoen historia. Eta aitak ez zuen galdetzen zergatik ari zinen abesti hori behin eta berriz, gero gaina bidaia luzea zen, motza, esan duzulako behin eta berriz jartzen zen, ezakit behin eta berriz hori ez da egola 2 edo 3 aldizatea, edo 16 aldizatea. 15 minutu genituen gutxi gora bera, etxetik ikastolara, eta 2 edo 3 buelta ematen nion abestiari, eta ez zidan inoiz galdetu hori, berari gustatzen zaio hori, hainbat ahots daudenean eta akapela moduan abesten dutenean, eta ez zuen galdetu, gustora egiten zuen bidaia, nik baneukan beste sentimendu bat barruan, baina kuriosoa da sortzen zen giroa, kotxe hartan. Honaino gaurko errepasoa. Atzera begira honetan, talde asko geratu dira aipatu gabe, hizkuntza asko ere, izan ere euskera, gaztelera, frantsesa, ingelesa, portugesa, denetarik entzun izan dugu doinutatik haratagon. Eta gogoratu, Naiz Irratiko webunean eta sare sozialetan nahieran entzuteko aukera duzue podcasta hau. Izan musika lagun. Aquarium drinker, assassin down the avenue. I'm hiding out in the big city blinking. What was I thinking when I let go of you? Let's forget about the tongue-tied lightning that's undressed just like cross-eyed strangers. This is not a joke, so please stop smiling. What was I thinking when I said it didn't hurt? Dreaming, take you from the inside, baby, hold on tight. You were so right when you said I've been drinking. What was I thinking when we said goodnight?
take up your band-aid, 'cause I don't believe in touchdowns. What was I thinking when we said hello? Thought that if I held you tightly, you would always love me like you did back then. Then I fell asleep and the city kept blinking. What was I thinking when I let you back in? I am trying to break your heart. I am trying to break your heart. You still are lying if I said it wasn't easy. I am trying to break your heart. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Urnasi hauetan eta orain ez da ikusten ondoan kekin ez dut ikutzen ezer eta zertan datzan nahi nuke ulertu orain honela dena ekin zai iuna orain honela dena ekin zai iuna begiratu du alde guztietara eta Musikari buruz mintzo den eta musikari berari omenaldi bat egin asmo dion lan argitaratu berri du Abi taldeak, Helmuga izenekoa. Bilabanako bikotearen laugarren lana da.
4 urte, 4 lan. Loratu, koloreak, arimak denboran eta helmuga. Bigarren ez dira, bigarren kafean Jon Ander Artola eta Jerei Gaskon. Biko gisa duten indar eta intentsitatea gure formatura egokituta. Belarriak prest, guk behintzat bai. Ongitorri bikote. Eixo. Arratxalde hon bioi, Ongitorri berriro. Zer dezugo, Juri? Ze pasada? Galderekin hasi aurretik. Hoi ba. Nik egingo dut galdera bat. Ui. Ikusi duzue Lander Garrok Twitterreko jauntxit gorenak Twitterren gaur eguerdian jarri duen txio bat? Ez? Ez. Idatzi du. Beno, eta musikazari garenez, ona buklean entzuten dudan euskal musikaren harribitxi aski ez ezagun bat. Abi. Aupa Lander. Bum! Gauzat esango izut, Lander. Arribitxi aski ez ezaguna, bigarren kafea nahiko entzuten ez dezulako. Bai. Majo. Hemendi besarka bat, garro baino. Ze hostia. Gurekin egon zineten lehenengo aldian, Etxikalterekin batera argitaratutako Esplita zenekaten argitaratu berri justu orduan, bi abestikoa zen. Oraingoan epe labur bat ondu duzue, 4 abestikoa. Gustu hartu dizue lan laburrak argitaratzari edo horrela atera da? Egia esan, zentzu baten bai hartu dugu gustua, gusta ez egulako estudioa jutea eta grabatzea. Orduan, beharra sentitze dugu osoi ez, estudioa jutea eta grabatzea, eta kasu hontan, 4 kanta genezkan, igual intentzioa zen disko luzego bat itea, hasiera baten, baino, erabaki genuen 4 horiek funtzionatzen dutela elkarrekin, eta berriz esartu ginen. Zuek elkarren etxean bezala sentitzen zarete, Victor Sánchez etxekoa bezala edo familikoa, baina disko honen grabazioa berak eman zuen xaltxa pixka bat. Zuk bakizulako, ez? Backstagean gertatzen diren gauza. Ez duzu inoiz kontatu? Bai, ez dakago arazorik, hau grabaketa erdian, normalean 2 egun erabiltzen ditugu diskoak grabatzeko, horreko guztiak ere 2 egunetan daude eginda, hau pixka motzagoa da, horren 2 egun horiek izan behar ziren, berez, aprobetxatzeko 2 egun, eta sartu ginen ostiral batean montatzea, larun bat gauean positibo eman nuen estudioan COVID-ean. Jon Anderrek gainera zeukan astebetez pasata, ez? Justo astebete pasatzen, eta ni negon etxean neskarekin, inungo planik egiten ez ateratzen kalera, beko tabernako terrazara bakarrik, eta batean berak eman zuen positibo, ez dakigun nola, etxetik anare ginen bian lanean, eta hola. Eta ni negatibo ematen nuen, estudiora jonitzen egon ginen bizitzen, eta azkenean batean gaizki aurkitzen naiz, danak atzera pauso bat, hala. Orduan, bai. Brin. De hecho, kondenatu abestiaren ahotsa, hori COVID-arekin grabatuta egon behar du, bai edo bai, ze horren ondoren horren ondoren izatzango, buf. De hecho, bero bueltatu guinan esan genuen, igual kondenatu ez, hau kanta hogatu behar du COVID, atope. Falta da astiriskotxo bat, ez? COVID positif, testin, ez da gizera. Asterisko bat edo 2 marra. Baina gero hartu genituen hartu beharreko neurri guztiak, gora egon nintzen nik proba egitera jakinda, gainera neuzkan ja bazpare, 2 maskariakin egon nintzen ere grabaketa tartean, baina ondo nengoen eta negatibo ematen, eta putada bat izan zen, barkatu hitzagatik, txera joan behar izan nintzen, eta... Da grabazioan bertan utzi? Bai, eta gero hurrengo igandean, hau da, ja, astebete, ja, marra oso fin zehola, sartu nintzen, ja, 2 maskariakin, haiek alde batean ni bestean, eta bokatu nituen grabaketak, COVID-a gainera nahiko gogorra pasan nuen. Gogor pasatzen nuen ez da. Eta hotxa etzegoen. Utzako raroa izan zen, zegu, lehen aipatu zu 4 kanta, 4 lan aurkeztu ditu, eta guretzako esperientzi bezala da, edo nahi deuna bintzat da, sartu estudioa, grabatu intentsiboki, porque hor bizitzeia, ez, momentu, gero beste aukera batzu daude, ez, hartu hilabete luzek eta bizkanaka grabatu, eta baina guri gustatzen zaigu momentun bizitakoa, diskon gero ikustea, eta honek, eta honek hautsizun... Magia hori. Bai.
Baina, bueno, bi aste buru, hola bizitzen genituen. Ez de barkamen askatu inoiz, orduan hemendik ere nire kulpa, Epatu zara, lau abesti ditu, baina lau abesti hauek nahiko desberdinak dira bata bestearengatik. Taldi berean, lau abestiak oso zuek da, oso abi da. Badirudi nolabait taldearen ertz bakoitza hartu eta kantu batean txertatu dezutela, ez? Adibidez, kondenatu aipatu dezutela, minutu bat edo pasatzen da, zu Jolande sartzen zaren arte, eta beste minutu bat biak elkarrekin. Izan zen, hola, flim-flum. Bai, hoi da. Gero beste bi abestik Berriro eta Gardena jostariegoak edo ritmikoago dira, eta azkenekoa helmugak ez, hor bukatzen zuen horrot artean, eta indartxuna da bada nolabait, hartu ezula biren gauza desberdinak abesti batean bihurtzeko. Bai, ez dakit, esan digute ere kontrakoa. Danak zentzua dauka eta guk bai uste dugu direla kanta bakoitza daukala bere izaera propioa edo badaukala bere mundua. Naiz eta inkluso Gardena eta Berriro erritmikoagoak izan oso desberdina dira beraien artean. Gardena da pop puroa. Eta Berriro oraindikan badauka hor post-rock edo post-hardcore gertuago egon daiteke. Aldiz kondenatu baltze ritmo badauka eta esan ezuna, Jolande sartzen da ondoren ez. Bai, badauka hor. Egia esan, ez dakit izan da oso naturala, gu beti, esaten dugu beti berdina, baina lokalean sortzen ditugu kantak elkarrekin, igual nik maketa bat eman da eta gero elkarrekin bukatzen ditugu, eta kasu hontan guretzako da kantari behar duena emate horren zea, ez? Balio hori edo, eta ez pentsatzea disko oso bat egin, ez? Kanta honek ze behar du, eta hartzen dugu, eta jorratzen dugu kanta hori lokalean, ez? Eta horrela atera behartzuelako, horrela eskatu digulako. Ez gara oso, ez dakit. Bai, eta nik zentzu ordan ados nagozukin, hoi lehen esan duena ez, lau kanta genezkan, eta erabaki bat hartu genuen lau kanta horiek erabatzea, pixkat hildo hortatik. Irutzitze egulako kanta bakoitzak bazekala gure nortasun puntu bat, baina eraberen ezberdinak zehalako, eta horretikan, hau da gure unibertsio musikala, ez? Eta aurkezten dugola. Eta izanateke nolabait ere pixkat esperimentatzen saiatzea ez diskoari edo horri forma eman izatea, baizik eta abesti bakoitzarekin probatzea edo ez estiratu zentutxa erran, baina probatzea noraino iritsi daiteken abesti bakoitza? Bai, olako zerbait. Adibidez, kondenatu irutu zait kanta bat, ausarta dela, alde batetik biko talde batean, bateria sartzen dalako kanta erdian, baina inkretxendo badelako, baltxerrimo badakalako, aurretik gu normalean funtzionatu duten kantak edo abiren entzuten diren kantak erritmikoak direlako, gogorrak direlako, eta hori egitea da guri egitea gustatzen zaiguna, eta normalean horako kantak gehatzen dira. Bigarren plano batean bezala, baina irutu zait ausarta zentzu horretan. Orduan, bai, esperimentatu dugu, kanta bakoitzarekin nahi izan dugun bezala. Adibidez, helmuga daka errepikakorra da, aurreko lanetatik askoz gertuago dago. Lehenengo disoko kanta bat izan zitekeen hori, adibidez. Baina, eskatu digu orain horregotea eta gainera gartxotekin. Hori da. Epatuko dugu gartxot geroago, baina hori ez, zuek esan dezute, bai webunean guk sarrean aipatuko bezala, musikari buruz mintzo den eta musikari berari omenaldi bat egin asmodion lan badela. Zer gara mantzaitu uste musikari buruz idaztera, eta zer da musika Jolander eta Jeraien entzat? Oso totxoa galdera. Demora haukago. Bueno, kondenatu bera idatzi genuen musikari buruz hitz egiten, musika kondenatu gaituelako musika egiten jarraitzera, ez hori izaten genuen pixka bat. Eta hortik tirata, bukatu genuen beste kanta hoien letrak amaitzen edo, ze letrak ezin dituen erabat amaituta, eta orduan danak bapatean musikarekin zentzua hartzen zuen, eta oso konbentzituak hartu genuen erabakia, deituko diogu honi helmuga, honi buruz hitz egiten du, eta omenaldi txiki bat egingo diegu, gure inguruan daudenei, gu babestu gaituztenei, eta pixka bat hitz egiten dugu hortaz, ez, adibidez, kondenatun, musika kondenatu gaitula musika egitera, eta sartuz dala barruraino, eta ezin dugula besterik egin, eta aurrera jarraitu besterik ez, berriro hitz egiten dugu, nahi dutugula igual berriro bizitu gauza batzuk
lehen aldia izango balira bezala, ez? Lehen kontzertu bat, ez dakit, ezagutzea musikari, zuretzako miresten dezun musikari bat, ez? Gartxota ipatu dezula, gartxoku miresten genuen, eta orain oso polita da, dakagun harreman normala, baina aldi berean, ze ona zen, ez, mirestea eta ezagutzea lehenengo aldi zolako pertsona bat, ez? Horako gauzak, ez, aipatzen ditugu pixka bat kantuetan, egia da guk ere, normala, metaforak erabiltzen ditugula, eta oso ñoñoak bezala, edo gustatzen zaigula izkutatzea mezua, baina funtsean hor dagoena da, inguruko jendea, ez? Musika guretzako zer den, pues, hori. Bai, azkenen, letrak jeraik idazten ditu. Eta, klaro, lokala etortzen daren letra batekin, edo, komentatzen dugu, ez, berzi irutzen. Gehienak izateak kanta bidez, beak kanta bidez ekartzen, ez dugu inoiz testua irakurtzen. Azken, nahi pertsonak irutzen ditelako kanta, letra batek irabazten dulako, gure kasun, musikalizatuta balima dago, eta gehiago jeraik sartzen dituen melodikin. Baina, nahi pertsonalki musika ulertzeko modua, nik uste gu iten nahi gana da, dala lokalea jun, eta kantai ez ematea huelta gehiagi, hau gustatuko da, hau ez dakit, honek iraundu behar ditu 4 minutu, irratin jartu, ez dakit. Musika jutegea, segun gure emozioak nola dauden egun hortan, edo momentu hortan, ateatzen da kanta bat, edo beste, eta nik uste hoi dala benetako musika itea eta sentitzen da nahitea. Barrutik ateratzen dizun hori saiatu behintzat, bai. Eta beste galdera totxoa, izango zen, zein da abiren helmuga, edo helmugarik baldin badu, abik? Nik uste guantxe bertan ez dakala. Piskat hortik handi joa helmuga kantare bai ez. Nola esaten du letrak? Nola da, letra? Muga heldu da. Eta muga heldu da, eta ez dago helmuga. Hori da, ez que nik abestu inberre, bezdela zakizki letra. Bai, hori, itzegiten genuena hori izan, ez? Haude muga asko edo, ez? Ganditzen ditugun muga asko daude, eta batez ere hori kanta bat egin, kanta hori grabatu, beti da muga bat da, ez? Estudio, sartu behar ezu estudiora egun hontan, da hontan, atera behar da kanto bat egin da. Orkestu behar ezu disko bat, eta orkesten bezunean diskoa, zuzenekoak ematen dituzu. Eta zuzenekoak ematen, kanta berak egiten dituzu. Eta hor muga pila bat aiza saltatzen, edo irratian aurkeztu, edo etzara inoiz egon telebistan, edo etzara inoiz egon jaialdi batean, edo horako mugak pila bat agertzen dira, eta gainditzen dituzu, eta dira muga positiboak, ez muga txarrak, baina muga orokor bat ez dago. Gure kasuan ikusten genuena dela, ez dago aurrera jarraitzen ari gara, ez? Eta ari gara pixkat, muga hori bera, igual, bidea izan miteke. Hori da, konklusioa. Gero, okerrezuan nago, gartxota ipatu dugunez, Madelenekin egon zineten biran Galizia inguruan, orain dela ez asko, ez da? Zen muz izan zer esperientzia hori? Izan zen, lehenengo aldia eta ginala, Euskal Herritik. Eta, gaina esaten dena, lo grande bezala, ez? Madeleine bezalako talde puska batekin, furgoneta, bidean produkzioko furgoneta erraldoi batekin, derrepente gu bilok aurkitzegea Galizi bideen, apagaixo, abiko gehan, no seke, eta ezautu ginean, oain arte, klaro, Madeleine entzute genuen, baina behek pertsonaki ez genuen ezautzen. Eta, klaro, 8-9 orduko bidai batean, hitzaitituzu gauza askotaz, eta, esperientzi bezala izan zen, oso aberasgarria gutzako. Baina nintzen inoiz egon Galizian ere. Eta jotzen, egon nintzen batean. Hori benetan da, niretzako zerbait marabillosoa dela. Ezagutzea tokiak jotzea, juten zarenean. Zera, bukatzen duzu, Gipuzkoako herri txiki batean, ez zaren inoiz egon askotan, eta zertarako jongo naiz nik ez dakit, con todo el respeto, esaten da bezala, ataunera ez, igual ez dezula, zela juten ataunera zertara, eta batean, jotzean joa, eta bukatzen duzu ezagutzen toki bat, eta juten zara igual beste batean, ikustara kontzertu bat, ez? Bueno, Galizian ezagutzea Sala Ruido, adibidez hori, ez? Jotzen egon ginela. Jotzen zabelako, super guapoa. Eta gainera Madelinekoak behin baina goiotan egon dira, orduan ezagutzen dute jendean, eta hori ere ondo goten da, ez? Lehen aliz leku batera joan, baina hango jendearekin edo hango jendea ezagutzen duenekin, ateak irikitzea errixago da, eta jendea ezagutzea, eta lekua bera ezagutzea ere. Bai, beraiek atera zuten beraien lana, lehenengo lana, hango sello batekin,
eta horregatik handakate harremana haiekin, eta nik uste gomiatu gintuztela ere furgoneta batean gindozelako, baina guk bi gehalako, eta traste gutxekin bolo bat ematen dugulako, ez. Baina, esperientzia oso ona, egia esan Galizian oso musikarekiko harreman ona dago, hau da, kontzertu bat egiten da, eta datoz euskaldun batzuk, eta bete egiten dute areto bat, da pasada bat, Ferrolen behintzat, eta oso ondo, gero Oviedon, gero egon ginen Asturiasen bueltan, eta hor, jende gutxiago, baino egia da Galizian justo Ferrolen, dagoela giro bat espektakularra. Jeraik dio traste gutxiekin kontzertu bat egiten dutela, baina gure laborategira traste desiente karri dituzte, ohituta gaudenerako, eta hor dauzkate bateriari tomak utzi diziote lokalean, eta gainontzekoa amplifikadora zuzekarri, bestela hola biltzen ziate, eta horrekin... Hiru linea erabiltzetute hor, bakarra dakazu. Bakarra dokat. Egiten duzu linea estere bat, eta bajuarena hori guartzen dut aurreko entrevistan ere izen genuela, ez? Badagoela hor linea bat bajuarena, eta... Aizue, akaso lehenengo kantu bat entzun barko dugu. Agarki izatea oso guztua izatizketan, baina zein izango da entzungo dugun lehen kantua, zuek aukeratu. Dakit, zein zu izatea, Jolanda. Berriro. Berriro? Venga, bagoaz set akustikora bidean abitarrekin, eta entzungo dugun lehen kantu hori berriro izango da. Jon Ander Artola eta Jerai Gaskon, bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, entzongo duguna berriro nahi duzuenean. Nahi nuke berriro ere buruak aldo baina norretarako aurkitu behar dut nahi nuke berriro ere dena ahaztu ta zirrarak arnazan ta inoiz askatu
Hortxe balen kantu hori segituan izango ditugu gurekin bueltan, entrevista gune ontara, baina galdetu barko dizkigu hainbat eta hainbat kontuz, diskonen osaketan eta uste dut taldearen esentzian edo izakeran badagoela, ez? Diskoak eta zuzenekoak oso hurbil daudela, bikoan aritze horrek ematen dizuela lan egiterakoan iaia dualidade hori desagertzea, abiren diskoa eta abiren zuzenekoak badu energiatik, izerditik diferentzia. Baina ez dakit zuzenekoak ere eragin duen pixka bat disko hau eta kanta hauek sortzeko bide hori. Badaude kanta batzuk, ez dakit pentsatuta edo pentsatu gabe, baina momenturen batean hemen jendea dantzan jarriko dugu. Momentu batutan hemen jendea uzkurtu egingo dugu. Bizizantzara pixkat ja zuzenekoek eta urte hauetako bideak emandako horrekin kantuak egiterakoan, jerai kantuak osatzerakoan, Jonander, uste duzu eragin duela dagoeneko zuzenekoak diskoan? Nik uste baietz. Ez, leheno epatzen zuen Jolanderrek, ez dugu egiten kanta pentsatzen jendeak hemen hau egingo du edo hau gustatuko zaio edo, baino guk, gertago zaigu, jotzea, ez? Pixkanaka jende gehiago ezagutzen du abi eta jo ditugu kontzertu batzuk non ikusi dugu jendearen reakzioa eta zuz, jotzen zaudera ere, igotzen, zure buruak egiten du, ez? Edo jendea abesten, kantak, eta hori guretzako da oso arraroa, zegu oso fangea, beste talde askoena, eta gu juten gea kontzertutara abestea beraien kantak, ez? Eta ikustea, hori, eragin ditu aldaketak, ez gure sortzeko prozesuan. Ez nahita, hemen hau gertatuko da, baino bai zure buruan motibatzen zara, eta espero dezu nola bait, hori sortarazi publikoan. Ez dakit, baina, bai, nik uste bet zuzenekoak jotzea eta gehiago jotzeak egiten duela kanta bat aldatzen duela. Eta inkluso, ohitura dakagu ere igual, kanta berriak egitean, zuzenean ere jotzea ez ere esan gabe. Kanta hauek, elmugako kanta... Bazi joazten setlistetan dagoeneko. Sartuta genituen, ikusteko ere, kanta berri bat, ez, jo, eta ondo geratzen da hemen, tartean, ondo dago, ez? Ematen dialako evoluzio txiki bat, lokalean dana pixkat itxiagoa, konteniduagoa bezala, ez? Eta irikitzera mundura, ikuste duzu... Eta jenderen harrera ikusteko ere bai. Bai, nik uste diskoan, zuzenekon egur gehiago transmititzen deula diskon baino, nik uste bia daudela ondo, ez da okiston aldaketa, nik uste diskotikan zuzenekoa, baina, bai, zuzenekoa badauka. Nik pertsonalki hor, lehenengo diskoa eta aurretikan, klaro, hor, kontzertuk eta ez genitun eman, lehenengo gauza jain genuen diskoa grabatu. Eta prozesu hoi, netzako hain bezain politiagoik zaila erituko zaite errepikatzea, azkenen feedback zero, ez dakizu, klaro, gustatukoa, no ez? Guai más o menos bakizu, ez? Pixkatzule publikoa zein dan, gustatzean edo ez, baina bai, azkenen, lehen esan duguna, ez mugak superatzen zoaz, eta, hola da, bidea hola da. Zenen, inozentzi hori eukitzea ez, ja galdua dezue, eta beste xarma puntu batzu daude, baina noski, zuretzak hor eukizuen xarma hori... Hoi ezin da errepikatu. Errepikatzea zaila. Beste talde bat sortzea igual. Bai, ja, arpia tapauta edo lako zozei. Baina oso modan dago hori. Bai. Arpia tapauta taldeak egitea. Estudiorako bideo horretan normalan izaten dugu ez aztertzeko produkzioa, beste estudio berri batera joan, koizle aldaketa. Zuen kasuan hau oso neutroa da eta oso orekatua da eta oso garbi daukazue. Victor ez da bakarrik estudioko kide, Victor abikide ere bada, Victor Sánchez teknikaria, zuekin aritzen dena, ekoizle lanetan, diskoetan, eta alde hortatik zerbait aldatu da, edo bazenekiten gutxi gora bera, hau da gure soinua, hau da behar duguna, hau da nahi duguna, egon da horre improvisaziorako edo jolaserako tarterik? Nik uste baiet, egia da, klaro, zu beti kasun da Victorrekin ite bat zu lana, bazkenen nola baite, nik bateria jotzeten bezala, edo jereek abestuta gitarra jotzen duen bezala, bere aportazioa taldea egite jo dela, soinua, produkzioa, eta bere ikutua baka, baina, klaro, nik uste era bat ezberdina dela, kanta bat astezea momentutikan, horrek jolasteko emate izuna, gitarra soinu aldetikan, baterian afinazioan aldetikan, hautsa ez, porque hautsa berea da, eta hipertxonola da, baina...
Gaiz, hautsean, aurreko lanetako mikrofono berdinarekin egin duzue lan, beste mikro batzuekin probatu duzue, garbi hori esan zenuten. behar nizun, ez dugu egin, ez da grabaketa bat berdin, esango nuke, nik uste Viktorrek ere erabiltzen gaitula horretarako, lehenengo diskoa izan zen, justo konfiantza genuen, ezagutzen gina, baina kaina pare bat hartze genitu nola, igual, kointziditzen genunean, zen lagun bat genuen komunean, ez, berak eta nik, eta gero Jon Ander ezagutu zuen ja grabatzera joan ginean, horretzegon konfiantza asko, ingenun zeuze super azkarra, lehenengo diskoa soinua da, pues, loke da, ez. Gero ja, super lagunak, ezakize, etorri zuzenekotara, eta bigarren diskoan bai dago sekulako lana baterian batez ere, gitarretan oendikan zainbeste. Urrengo lanetan, gitarrari eman diogun kaina izugarrizkoa da, eta beti era ezberdinetan grabatu du klaketarekin, klaketa gabe eta separatuta, klaketarekin eta separatuta, eta holako gauza pila, ez dugu inoiz gitarra bat doblatu, orain dakagu hor buruan. Urrengo gauza, igual doblatuko ditugu gitarra batzuk, zergatik ez? Edo elektronika sartu nahi, orduan beti gaude jolasten, ez? Eta hori superinteresgarria ez ere Viktorrentzako, ze berak erabiltzen gaitu nola baita horretarako, askotan esaten digu, ze zaila dan abi nahasketa handi bat egitea, hain elemento gutxirekin, betetzea espektro guztia, ez? Eta, igual, erresagoa zaio, etxekalte bezalako talde bat nahaztean, on bi gitarra ezberdin dauden, paneatu irekitzeko aukera daukatenak, bajo baterian eta bateriak hartuko duena, ez? Beste oinarri guztia. Hori, ez horrekin daude, konstanteki gaude jolasten, ez? Nola bete, nola kendu, nola jarri. Eta hori, pertsona berdinarekin egiteko aukera, pertsona berdinarekin bakarrik egin daiteken zerbait da. Hori aurrera eramaten jun, hori hobetzen jun, ez? Orduan, bueno, nik uste, ni oso pozinago. Eta ulertzen dut jendeak nahi izatea beste estudio batzuetara jun, eta ezagutu, baino, ez dakit. Izuen kasuan ez berdina da, Viktor bada taldearen parte, eta hor... Eta musika kultura elkarteko, bi MK-eko tesorero ere da. Etxo igual ja elkarrizketa etorri bardure, bai. Bai, nik uste bai ez da. Aizue, denbora aurrera dut, aseiak urbiltzen ari zaizkigu, bigarren kantu hori eskatuko dizuegu. Zein izango da bigarrena? Jon Ander, ikusten da hementzuk eragitzen duzu lordena? Kondenatu, adibidez. Kondenatu? Venga, bagoaz bigarren kantu horren bila. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan abitarrak ditugu eta kondenatu izango da joko duten horrena. Aurrera, bai? Kondenatu nauzu bizitzera, nahi dudana esan ta egitera, erraietaraino sartu zara, pixkanaka eta utzi gabe nere azala hartu nauzu, hartu nauzu, hartu nauzu, hartu nauzu. Otzeta ikaraz, bozka bat eta biak isildu gara, hartu nauzu, hartu nauzu, hartu nauzu, hartu nauzu. Nahi dudana esan ta egitera,
irakurri ezazu nere azala, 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 nere azala. Hortxe entzun dugu kondenatu eta azken txampan ere murgildu behar dugu, baina uste dut orain iritsi dela, ez? Jerai Gaskon pixka bat estutzeko momentua. Akaso ez dago goratu kontaz? Sarraskia. Goiuriren txanda da, eta letrai buruz galdetuko duenez, Jon Ander horai da pentsatzen, belujo, ni lasai. Ni lasai. Bueno, gaur erabaki dut oso txintxoa izango naizela, Bai, jatorra dia bikoak eta zaizu, venga. Bai. Mikrofona itxita okazu. Gain dituzuten aurrekoan sarraskia. Beraz gaurkoa da, ez dakit, nota igotzeko lako zerbait. Gerairi pegatzen dio azalketetan nota igotzera ibili izan abizitzen. Ez. Bost batekin, bizitzen. Bueno, bosta baino nota hobeagoa lortzen duzun oraingoan. Abestiak entzuten hasi naiz, eta, kontzeptu bat errepikatzen zela iruditu zait, eta esaldi batzuk botako ditut, adibidez. Irakurri ezazun ere azala, beste abesti batean kontsumitu nazazu, beste abesti batean gerturatu zaitez labarrera, zein egiten dizkizu horrelako aginduak, eta kasu egiten dizute? Bai. Noski. Esan bezala, musikari buruz hitz egiten ari gara, baina egia da hor justo dala kontzeptu berdina, baina era ezberdinetan jorratuta, ez? Batean musika kontsumitu nazazu bestatean behar zaitut, ez? Torri zaitez labarreraz, ez dut zer ikusten eta behar dut itxasargi bat, kasualtan, ez? Baina, hori, esaten genuena. Beti igual, pertsona bati hitz egitea edo amodioari buruz hitz egiten ari dela erresagoa da pentsatzea hori irakurrita, baina kasu honetan, bai dira kontzeptu batzuk. Nahiko fisikoak edo hitz egiteko zerbait metafisikoa den ari buruz. Oso, no? Baina badago beste kontzeptu bat errepikatzen dena, eta honakoa da, ze besti batean esaten duzu, naizena ahaztu nahi dut goizero aldatu azala, eta beste besti batean irakurri ezazu nere azala, nere azala, nere azala, nere azala. Zergatik azalaren errepikapen hau? Nahita izan da, nahi gabe, ze esan nahi du? Zakit, igual da, beti ikusten deguna, ikutzen degun zerbait. Ez ditugu erraiak ikutu ez, baina badakizu zerbait da kasula barruan. Orduan, azala beti izan da zerbait. Gero gainera, gogoratu nintzen, entzutenari nintzen old school pixka berritxarrak, eta esaten du azalaren brailea ere, kanta batean berak ez, beraiek. Eta ulertzen dut, erabat, hori da, ez dakit, kutu dezakela. Kutu dezakegulako, gitarra bat ere zer da, bateria bat kutu egiten da ez. Hori pixka bat. Perfecto. Eta azkena, korrika dauden guztioien arteko guda, kolpeak buruan, sorbaldan, eskuan. Zeri buruz ari zara honekin? Hoiek dira, kanta horrek ere aipatzen du, eta hori ez dut esan inon. Elmugarena, berez da, beldur bat ere, inoiz egingo alduzu kanta hobeagorik ez. Horregatik aipatzen dugu hasieran loratu zinenetik, eta loratu da lehenengo diskoari. Eta holon da beldur bat, ez? Eta atzean uzten dituzu beti maketa, kanta, ideia, ez? Gero hartzera zoaz, edo ez, edo hau gustatzen zaipila bat, edo zati bat, baina beste guztia atzai gustatzen, da ez dakit nondik atera. Eta dalako beldur bat, ez? Korrika dagoen industria edo musika, ez? Gainera erigala denak ateratzen gauza pila bat. Dana dakago pixkatu ez, beldur hori de harrapatuko naute, eta ez dut zer egingo berriro ona, edo ez? Eta pixkat hori, ez? Hartu bide bat eta korrika egin eta tira eta listo, ez? Baina, pixka bat hori da. Korrika datoztienak dira kanta zaharrak, kanta onak, kanta txarrak, beste musikari batzuk, ez dakit. Perfecto, hain dituta berriro.
erantzuna. Aizue, nota igotzeratzen aurkezten nota ona ateratzen zuelako, Jerei Gaskonek aurrekoan esan du bostekoa, baina nik uste Bosteko gutxi. pixka txukuntxeago ibiltzen zala. Media 6. 6,5. 6,5 ez da. Ikasi gabe, baina. Bostetik 6,5 pasarea, Golpetik. Eta ikasi gabe. Ikasi gabe. Aizue, orain, arratsaleko 6 oso bueltan, 3. kantua badaukagu horre entzuteko, baina, jake Jonander dan agintzen, zein da falta ziguna, Jonander? Elmugaz. Elmuga, diskoan gartxoten laguntzarekin entzutetik. Hemen zuzenean, bigarren kafearen laborategian entzutera igaroko gara. Jonander Artola, Jerei Gaskon, mila esker, bigarren kaferako bigarren bideo egiteagatik, jarraituko du kafea gartzen eta zuen lanak gozatzen. Momentuz, disko hau da gozatu beharrekoa, guk hemen badu viniloan, zuzenean abikusi nahi duenak izango ditu aukerak, ze ari zarete, jo eta fuego, badatoz ere gehiago, ez da egitola datak buruan badozka zuen oraintxe, botatzeko moduan. Momentuz pare bat, ez? Bai, udara nahiko lasaia, esan oso ondo. Udaberria gogorra izan duzu, Genuen udara nahi genula lasaia. Loratu da disko hau eta... Bai, Uztailako 22 Deban izango gea, eta Abuztuako 22 Bilbo txozenetan, aste nagusin. Hortxe dira, bi datak abi ikusteko, baina abi entzuten jarraitu nahi baduzue, orain txemen bigarren kafean entzungo dugu, bereien 3. kantua. Bikote, eskerrik asko eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko zuei, placer bat. Aio. Bagoaz 3. kantuarekin Gardena entzungo dugu, eta zuri entzule ere, gure agurra bihar arratsaleko 4 hemen izango gara, bigarren kafean orain, gozatu abiren Elmuga kantua.